Mugikortasun astearen baitan, Marisol Garmendia Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasuneko eta lurralde antolaketako diputatua, Tolosan zehar ibili da, herritarrei mugikortasun jasangarriari buruzko informazioa emanez, eta baita herritarrei petuniak banatuz ere. Aste honetan ospatzen ari gera Europako mugikortasun iraunkorraren astea, eta gaur Tolosan gaude eta zergaitik, Gipuzkoako Foru Aldundia ospatzen ari delako baita ere aste hau, eta Tolosan bereziki buru belarri ari gera lanean, bai Tolosako udalarekin eta bai garapen agentziarekin mugikortasun garbia, mugikortasun iraunkorra eta kolektiboa elkarlanean bultzatzeko. Tolosan esfortzu handia egiten ari gara, bai udala eta bai gainerako erakundeak mugikortasun kolektiboa bultzatzeko esan bezala. Hemen badago kotxe propioa erabiltzeko ohitura, baina pixkanaka ohitura hori aldatzen ari da. Eta nik usten dut aste hau oso esanguratsua dela eta simbolikoa gauza bat azpimarratzeko. Klima aldaketaren aurka gu guztiok badaukagu zer egina eta gauza oso erresa da. Kotxea aparkatuta utzi etxen eta transporte publikoa, garraio publikoa erabili, bai trenbidea, bai autobusa. Horrekin bakarrik gu guztiok izugarrizko aurrera pausoa ematen ari gara klima aldaketaren aurka egiteko.